Aurrekaririk ez dute Ekialde Hurbileko eta Afrika iparraldeko zenbait herrialdetan gertatzen ari diren altxamenduek. Manifestazioak, istiluak polizia zein armadarekin, ehunka zauritu eta hildako, gobernu aldaketak, diktadoren ihesaldiak, interes ekonomiko zein soziopolitiko handiak batzen dituen arabiar zonaldeotan giro trumoitsua dabil. Gara egunkariko nazioarte saileko kazetaria den Martxelo Diezengana jo dugu, mugimendu hauen gainean gehiago jakiteko asmoz. Orokorrean sistema politiko guztiak diktadurak direla eta bertan hori oinarrizko eskubide politikoak eta sozialak ez direla respetatzen, ez? Herrialde hauek gehien bat oso gazteak direla edo gazteak direla nagusi eta beraiek ikusten zuten beraien bizitzan ez daukatela etorkizunik eta aldi berean elite ustel hoiek bereari eusten ziotela eta botereari usteko maniobrak zeudela. Mendebaldeak izan duen jarrera, batez ere Estatu Batuek eta Europako Batasunak, sino pixka bat diktadura guzti hauek sostengatu ditu, pixka tolako orain beldur nagusia dan islamismoari aurre egiteko asmoarekin. Ez usteko izan da, Tunisian hasi zen olako gatazka txiki batekin, ze saltzaile batek bere buruari zu eman zion, baina bueno, alde zaurretikan hori, ez? Egoerak eginak zeuden, hori, ez? Holako txispa txiki batekin, holako lerketa handi bat izateko. Tunisia izan zen, holako matxina da handiak izan zen lehenengo herrialdea, transizio gobernuak izugarrizko arazoak ditula eta bereien helburua herrial kontrolatzea dela, batez ere azkenaldian ere emigrazioa hasten ari delako ere. Eta bueno, orain behar bada erronka izango litzateke, aber ikustea matxinadak lortu zuen lehenengo garaipen hori horretan geratzen den edo demokrazia sakontzeko edo sistema demokratiko bat lortzeko aukera daukaten etorkizunean. Egipton ere Tunisiaren antzeko zeozer egoera izan genezake, ez? Egia da Mubarak ere joan dala edo bota dutela, baina oraindik ere boterean geratzen direnak Mubaraken sistemako buruak ziren, ez? Helburua mendebaldekoentzako eta Israelentzako ere bada Egipto aldaketa sakonik ez izatea eta ikusi beharko da leia horretan zeintzu dira gailentzen direna, ez? Reforma sakontzearen aldekoak daudenak edo gauza hori, ez? Azaleko reforma txiki horiek egin nahi dituztena. Bueno, kontuan izan behar da Jordania nahiko artifiziala dela, hor populazioaren erdia baino ez da jordaniarra, palestinar errefuxiatu kopuru handi bat dago bertan, eta beraz hor Israelentzako eta mendebaldeko boterentzako oso herri estrategikoa da ere. Erregiaren figura inoiz ez dela kritikatua izan eta orain mobilizazioak izan direla erregearen politika kritikatzeko kaleetan, batez ere talde islamistak izan dira nagusi, egia da Jordanian ez dagoela ezkerreko mugimendurik eta behar bada etorkizunean aldaketak egitera behar duta egondu da erregea, baina behar bada hori kontrolpean izateko aukera izango du. Algerian kontuan izan behar da, duela 19 urte inguru hor hauteskundeak egin zirenean islamistak irabazi zituztela eta hauteskunde horiek bertan behera utzi zituztela eta izugarrizko zurrunbilo batean sartu zen, indarkeria nagusi izan zela eta bueno, eskubideak erabat urratu izan ziren. Adibidez, Algerren lehenengo manifestazioa antolatu zutenean estatuak 30.000 polizia atera zitula kalera eta bueno, horrek erakusten du ere hori, ez, estatuak ezin duela onartu holako oposizio bat izateko. Yemenen egoera nahiko korapiatsua da eta hor elementu asko sartzen dira. Kontuan izan behar da Yemen estatu nahiko berria dela, duela urte gutxi arte bi herrialde ezberdin izan zirela, Ego Yemen eta Ipar Yemen, eta Ego Yemenen estatu sozialista bat erekita zegoela. Bi herrialdeak uztartzeko nahiko arazoak izan dituzte eta badago ere hori, ez, hegoaldearen sezesioa, independentzia aldarrikatzen duen mugimendu bat. Beste indar matxinatu bat, txiitena, beraien aldarrikapenak eskatzen dituztenak, eta baita ere Al-Qaedaren inguruko hori, ez, taldeak. Honi ere, erantzi behar zaio, estatua nahiko ahula dela, sale presidentea ere ja boterea usteko asmoekin, bere semea usteko boterea pasatzeko asmoak zituen, eta bueno, horre mobilizazioak izan dira, jendea kalera atera da, eta bueno, egoera badirudi nahiko korapilatsua da dela, eta hortikan nondikan joko duen izatea nahiko zaila izaten da.